Bueno, Sosola baserriko semea, Aizpea Izagirre eta biok bertatik, baserritar, esan genuke, baserritik bizi zaretela biak. Bueno, nondik sortzen da ideia hau, ezta? Baserritikan, ze ez da ohikoena gaur egun. Ez. Eta esaten duzu ez, baserritik biziko gara. Hori, bueno, guruk ere urtetxuak ja honezkero, ez gara atzokoak. Ez, pixkate urte batzu ja pasaduia. Eta, bueno, a ber, historia pixkat luze xamarra da, eta erabaki ez dut uste hartzen da Nikolan, bat-batien, ez, zirkustantziak izaten dira. Eta gure kasuan, nire kasuan lehenengo, gero, gerora, etorri zen baserri honetara, ba, bueno, baserri hau Aitona amonak eramaten zuten, maizterra ziren, nik ikasketa bukatu berri, eta 80. hamarkada erdi hortan, ba, nik eta testuinguru mugitsu baten. Bai, biologia ikasketak bukatu, girotxo bat, bueno, UE1 baita ere, ikastaroak eta ikuso antolatzen baita ere, baita ere tokatu zitzaidan soldadu euskara joan beharra, eta horren murgildu beste Ibako talde antimilitaristan, da horri ginean borrokan. Testuinguruak jente bat ezagutzen duzu, eta erabakitzen dugu baserria erostea. Hortan, osea, nazpila hortan beste bat gehiago. Ez dakit, giroak ez egin zuen, baina, bueno, azkenean gurasoekin batera, erdi baserri erosi genuen. Eta postu egin nuen, testuinguru hori zen, pixka testuinguru mugitsu bat, ez dakit, venga, ausardiaz da giroak, nik uste giroak asko laguntzen dizula, eta danak biltzen dira, elkartzen dira, eta girora erabakitzen da erostea, eta bila aingura bada, ez, baserria. Askatasuna da, askatasun maila bat, autonomia bat emateizu gauza askotarako, baina aingura ere bada beste gauza askotarako. Orduan, bueno, biak. Ez du erresa izan behar, ez da? Hori dana martxan jartzea. Oso zaila za. Eta oso Euskal Herrian, eta hegoaldean bintzat, militantzia handia eskatzen du. Hortan. Orduan, agian giro militantearek lagunduta, esaten duzu, apostu bat esaten duzu, bueno, hau gizarte aldatu behar da, ez? Eta, bueno, nire apostua bizitza estilo hau da. Gizartean, nire aletxo bat jartzeko, gizarte hau aldatzeko, ez? Eta, bueno, alaxi izan zen. Erabaki hartu, eta aurrera egin. Zuk esan dizu, hippie batzuk zau beste, baina hippie horiek lotuta eta elkarlana badukazue? Bai. Ze garantzitsua, ez da? Eskerrak horretxe. Bai, gutxi ziren arren joera badugu. Eta baserritar beti izan du joera hori, ez? Bakartasunetik, eta oso fizikoki ere bai, ez? Langintza isolatua izatetik, gero premin etortzen da. Elkartzeko premin etortzen da. Eta bai, elkartea, kooperatibak, sindikatuak, zoritxarrez, hor ere, aipatuko nuke dugun arazoa askotan komunikatzeko, gatazka konpontzeko garaian. Zei zailtasun dutugun gure ideiak ondo azaltzeko garaian. Hor, badakau zama bat lehendik, eta baserrietan inun baino gehiago. Baserrietan lupa bezalako bat, kalian ikusten diren ez diren gauza asko, errez ikusten dituzunak, eta bada autoritarismoa, agintekeriaren, baserrietan batek agintzen zuen, eta danak isilik, eta arek esaten zuena egiten zan eta kito. Karo, gaur egutu bali horrek, eta gaur krisia etortzen da, familietan, elkartetan, kooperatibetan, sindikatuetan. Karo, hitz egin behar da, adostu egin behar dira gauza, negoziatu egin behar da, eta ez dakigu hitz egiten. Ez dakigu hitz egiten ondo, ez dakigu gure ideiak ondo adierazten, matizekin, nabardurekin, eta gaur gaizki ulertua sortzen dira, eta triskantza bat. Behatzen dut ikasten egin. Hori da, hobetzen, ez da? Baina, ondo gaizki pasatak gero. Nik adibidez, neko gaizki pasatu neban, iskarra eukigen nuen, nik asko maiten neban, gaura, sindikal gintzan, ekazaitzen, azarretu ginen, eta ateren ginen talde bat. Zaila da, eta, bueno, pena txiki batek badut hor, ez genuen lortu adostasun hori aurre egiteko.